Eskerrik asko. Bigarren txanda honetan entzundakoari hobetogo esan da, erantzuteko jarraituko dut Erkoreka jaunak aurrekontuen batzordean esandako bi gauza. Bada aipamen bat autogobernuari buruz eta bestea bigarren zatian murrizketen ingurukoa. Gai honetaz hitz egiten, murrizketak, soldaten izozketa, langile publikoekin zer egin, Erkoreka jaunak autogobernuari buruz hitz egiterakoan, behin eta berriro esan zuen, oinarrizko araudi bat dela, beraz bete beharrekoa, soldata guztien izozketa suposatzen duela, ez dagoela beste biderik, eta derrigorrez bete beharrekoa dela. Eta nik aurreko interbentzioan saiatu nahi izaten hori horrela ez dela, beste bide batzuk badaudela eta ipini ditut adibide batzuk. Bat Kataluniakoa, eta horrekin ez dut goraipatzen lehen esan dudan bezala, Katalunian eraman den politika osoa, baina bai gai honetan esan dutena eta adierazi dutena, eta bestetik Gipuzkoan esan dutena egingo dutela langile publikoen soldatekin. Igoera egingo dutela eta aurrera eramango dutela. Hori esan da, horrelako gauzak esaten ditugun bakoitzean, ohituta gaude erantzutean, baina eske Gipuzkoan zuek dena gaizki egiten ari zarete, hau eta bestea eta bestea eta bestea. Eta nik bi gauza batzuk esan nahi dizkizut. Bat, Gipuzkoan dena ondo, ez dakit, dena ondo segurazki inork ez du egingo, baina gauza asko ondo, bai. Adibidez, langile publikoi beraien langilei soldata igoko diete. Adibidez, aparteko paga ordainsaria ez dute galdutzat eman. Bi, diru sarrera bermatzeko errentak, zuek mantentzen dituzuen murrizketak, adibidez, 3 urte egon behar dira, etxean bizitzen eta bar, Gipuzkoan osagarria bezala konpentsatzen dute hori. Erresidentziako langileak, lan soldata duina, lansari duinak mantentzeko diru zati bat ipintzen dute. Hau da, lan egiten ari dira, erabaki propioak hartzen eta gainera murrizketen kontra egiten eta beste gizarte justu baten alde lan egiten. Orduan, ez gara hasiko esaten dena bai, dena ez. Goazen hitz egitea kasu batzuetan ze bide egiten ari garen, ze helburukin eta nora begiratuta. Burujabetza aipatzen da eta guk justu hori da defendatzen duguna modu burujabean eta nolabait autogobernuaren diskurtsotik zen autogobernu honek ekarri diguna da nolabait alde bakartasuna, hemen ez da bien arteko harreman, berdinen arteko harremana, inposizioa eta hori da derrigortzen duena egitea. Beste pauso bat eman behar da, goazen gure erabakiak hartzea eta goazen hastea gai ez gai, ikusiko gara noraino iristen garen. Eta momentu honetan gu planteatzen ari garena da, oso argia da. Hasteko langile publikoei soldata igoera eman behar zaie. Ez da aplikatu behar Madrilek hartu duen neurria. Guk beste bide batzuk egin behar ditugu hori saihestu eta beraien eroste ahalmena ziurtatzeko. Eta gainera, errekuperatzeko galduta duten guztia, bai, galdu duten guztia, mahai orokorra dago, sindikatuak daude, eta ireki dezagun negoziazioak formulak bilatzeko horri bide egiteko. Ez zait, baina bigarren honetan, badut beste zalantza bat, eta aipatuko dut, eta bukatuko dut baita ere Erkorekak esandakoarekin. Horregatik uste dut gauza asko daudela hemen argitzeko benetan aurrera begira ere. Erkorekak zioen ere egoera ekonomikoak aurrera egiten badu, errekaudazioak gora egiten badu, gustatuko litzaiokela langile publikoei nolabait beste tratamentu bat eman. Beraz, oso galdera zuzena egingo nuke ere. Aprobetxatzen ari da Jaurlaritza eta abertzale alderdia azken batean
Madrildik etortzen diren datozen murrizketak aitzaki bezala erabilita, hemen ere esateko ez dagoela beste biderik, ezin dela beste gauzarik egin, baina benetan pentsatzen du oso ondo etortzen zaiola, zen beste egoera ekonomiko batean, Erkoreka jaunak esan zuen bezala, agian posible izango zen beste bide batzuk topatzea, beste politika batzuk egiteko eta baita ere langile publikoei beste trataera bat emateko. Bueno, guk esaten dugu bata eta bestea. Goazen guk erabakitzea eta goazen erabakitzea langile publikoei zor zaiena eta benetako errekonozimendua ematea.